más o xeitz bai, bertzelagitzaren plaza. Temos a honra de contar hoxe con Beñat Garaios, lingüista formado na Universidade SOA de Londres, a Escola de Estudos Orientais e Africanos, así como na UPVHU, na que se doutorou en 2022, cun traballo que mereceu o 18º Premio Polo de Selena a mellor tese en euskera na área de artes e humanidades otorgado pola Universidade do País Vasco e Escalcharte. A més de ser una figura reconeguda en aquest sector, Grabatzeko. Vale, grabatzeko. Vale. Això, dèiem, que a més de ser una figura reconeguda en aquest sector, en el qual ha publicat més de 60 articles i col·laboracions en diferents projectes i iniciatives, Beñat hi juga un paper fonamental en el moviment per revitalitzar l'euskera a través de la investigació i, en el que ens atany avui aquí, els versos. Com podreu veure tot seguit, la passió que el mou per aquesta disciplina l'ha portat a participar i a organitzar actes i encontres entre diferents modalitats de la improvisació oral. I no tenim millor exemple que el que veurem aquí i del qual disfrutarem divendres. Efectivamente, este venres, a esta hora e tamén nesta aula magna, farase unha exhibición de improvisación oral. Coa contextualización que nos fará hoxe Beñat, poderemos ver en vivo a bertsolari Ollana Iguarán, a glosadora Nuria Casals e a regueifeira Nuria Penas. Cantando sobre motivos e temas compartidos, escoitaremos diversas melodías e ritmos musicados da man dunha triquitilari e dunha guitarrista. Esperemos contar con vosco para esta maravillosa exhibición de linguas e culturas irmáns. Bai, eta besterik gabe, glosak, regeifak eta bertsoak zer diren eta haien artean dauden antzekotasun eta ezberdintasunak ahal ditzan, Beñati, hitza emango diogu. Eta gurtu baino lehen jakina eskerrak eman nahi dizkizugu, barkatu. Bai gaurko hitzaldia prestatzegatik, bai ostirala ospatuko dugun ekitaldiaren parte hartzegatik. Zure laguntza gabe, noski, ez balitzateke posible izango. Mila esker Beñat eta mila esker denoi etortzegatik ere. Eta has gaitezen. Keixo, egun on guztioi, zer moduz? Ondo? Bueno, eskerrik asko benetan antolatzaileei Carlos eta Rosaliari gonbidapen hau egiteagatik. Urtarrian uste dut izan zela edo otsailean esan zidatenean hau egin nahi zutela, eta niri gai hau izugarri gustatzen zait, eta asko emozionatu nintzen, eta geroztik hilabetetako prestaketarekin aritu gara, eta ja iritsi da ziklo honetarako unea, ez? Esan bezala, gaurko helburua izango da ahozko bateko kantu moldeen aurkezpentxo bat egitea, eta nik uste dut izango dela hastapen moduko bat ostiralean benetan datorren horri sarreratxo bat egiteko, ez? Ostiralekoa oso polita izango da, orduan ez dakit etortzeko asmorik duzuen, alba duzu, benetan gomendatuko nizueke etortzeko, ze benetan ilusio handiarekin prestatu dugu, eta uste dut oso ondo egongo dela. Gutxi gora bera ordu beteko hitzaldia izango da oraingoa, saiatuko naiz ahalik eta teoria gutxien sartzen, eta ahalik eta adibide gehien jartzen, beste bateko kantu moldeetatik, eta horrela ea ezagutu ditzakezuen pixka bat gehiago, eta ostiraleko saiora begira, beste ikuspegi batekin biziko duzue ostiraleko saioa. Lehenik eta behin, bideo bat jarri nahiko nizueke ikusteko bertsolaritza ez dela Euskal Herrian dagoen zerbait bakarrik. Asko gara munduan, bateko kantu improvisatuarekin ari garenak, eta adibide hau jarri nahi nizuen. Hogar bezala, 2016an okerrez banago, Bertsozale Elkarteak antolatu zuen improvisazio molde ezberdinen arteko topaketa bat, eta kasu honetan, Arabako bertsolari bat Xabi Goa, eta Sardiniako bertsolari bat Simone Moni entzungo ditugu kantatzen. Xabi eta Simonerentzat izango da hurrengo gaia. Zu, Xabi, Simoniren ile apaindegira joan zara. Ez dakit zer egin dizun, baina
ez zara bat ere gustora geratu. Horrezkuinean ikusten dituzuenak, Sardiniako improvisatzaileak eta itzultzaileak euskeratik sardinierara ulertu ahal izateko, eta antzeko zerbait ikusiko dugu ostiralean. Esan diot ez jarri, justu zu gixara, euskal izaera hori igarri behar da. Aldela daukadanan antzeko alaga, ta tupe bat jarri dit berak gixara. Euskaldunak pixka bat zozoagoak gara. Euskaldunak pixka bat zozoagoak gara. Orduan berriro ere itzulpena, euskeratik, kasu honetan egin zuten euskeratik italierara eta italieratik sardinierara. Eta behin itzulpen hori jaso ondoren, orain bere erantzuna prestatzera doa. Kasu honetan, fijatu, ez duela bakarrik kantatuko, Simone dago, baina gero bi laguntzaile ditu kantatzeko. Eta orain ikusiko duzu laguntzaileek zer egiten duten. Tu mi baris troppo antiga, ma che a me stessi brusbello. Tu mi baris troppo antiga. Tu mi varisi troppo antiga, in bottega ma si va tu bordello, poi t'indappo sega un'origa. Ma che a me stessi brusbello, poi t'indappo sega un'origa. Tu in bottega ma sfatto bordello. Eta hori zen itzulpena. Zer iruditu zaizu, Oso ezberdina bertsoekin konparatuta? Bietatik zein zen, ahots grabea egiten zuena? Pentsatu duzu? Bai, eskuineko. Bueno, hori sarrera moduan, ikusteko ez gaude hainbeste kilometroetara, eta berez hizkuntza gutxitu batean kantatzen dugu, improvisazio da, baina oso ezberdina da, ez? Eta hala ere, amankomunean gauza asko ditugu. Eta pixka bat horren inguruan hitz egingo dugu gaurkoan. Lehenik eta behin, sarreratxo bat, ja ez dute naiz bertxotan aritzen, urte batzuk utzita duela, baina bertxotan oso sartutan nengoenean, Kataluniara joan nintzen bizitzera, eta Bik ingurura joan nintzen, katalanez gutxi nekiela,
eta jakin nuen eskualde horretan bazegoela glosa talde bat. Eta hemen daude, ezkerrean ikuste dituzuen nire lagunak, eta hau izan zen nire lehenengo saioa katalanez egiten, eta bueno, berez oso ezberdina da, bertsolaritzarekin konparatuta, giroa oso ezberdina da, eta bueno, niretzako aukera bikaina izan zen katalana ikasteko, baina bati bat lagun bikainak egiteko eta Katalunia hobeto ezagutzeko. Eta horrek niregan sortu zuen pasioa baita modalitate ezberdinen arteko trukeak egiteko. Eta horrela, iritsi ginen, okerrez banago, 2019ko abenduaren 6ra, eta 2019ko abenduaren 6an, 5 urte pasatu dira, baina Arabako eta Kataluniako bertsolariak elkartu genituen, eta ostiralean antolatuko dugun saioaren oso antzekoa izan zen. Zuiako, Murgiako gaztetxean egin genuen, eta hori, oso ondo joan zen, eta niretzako, nire bizitzako egunik politenetariko bat izan zen, eta horregatik ere hainbesteko gogoa ostiraleko antolatzeko. Bi bertso eskolen topaketa bat izan zen, eta atzean dagoen Julen ere hor aritu zen, katalanei harrera egiten, doinuak irakasten, silabena pixka batera irakasten desberdina delako, hori gero ikusiko dugu. Gero beste gauza bat oso garrantzitsua izan zen bideo honetan, izan zen liburu hau, Pensarren Berz, niri egia esan, leiho asko irekizizkidan, ate asko irekizizkidan, eta inoiz irakurtzeko aukerarik baduzue, oso gomendagarria da. Ez dizut galdetu, baina batetik 10 zenbateko bertsozaleak zarete. Zuen atzamarrekin egiteko diagnostiko bat, berdin dio bat esaten baduzu, besterik gabe jakiteko. 7, 8, 8, zer zen, bi zen? Ondo. Besterik gabe da ikustea bertsolaritzatik aparte Mediterraneoan beste mundu bat dagoela eta mundu horretara hurbiltzeko liburu bat dago. Orduan, inoiz irakurtzeko aukerarik baduzue, benetan gomendatzen dizuet. Vale. Orain, kantu improvisatuari buruzko lau gauza. Zer da kantu improvisatua? Efimerotik jaiotzen da, bat-batekotik, espontaneotik, eta adierazpena, edozein adierazpen bat-batekoa da, Bat-batekoa da, baino oinarrituta dago guk ordura arte egin ditugun gauzetan, ez dugu hutsetik kantatzen, eta ez dugu hutsetik hitz egiten, Hitz egiten dugu gure ezagutzatik, gure esperientzietatik, eta berdina kantu improvisatuan. Zer desberdintasun dagoen kantu tradizionalaren eta kantu improvisatuaren artean? Tradizionala da, eta improvisatua pasatzen da, Bat gelditzen da, eta bestea sortu bezala joaten da, Gero, orokorrean egituraldetik oso simpleak dira, kantu improvisatuak, prozesu mental bat behar du, improvisatzen ikasteko, eta ikasketa prozesu bat ere. Ez dakitzuetako inor bertso eskolaren batean dagoen, edo regeifak kantatzen dituen, badakit Rosaliak esan zidan beste egunean kantatzen aritu zinetela regeifak klasean. Zein da prozesua improvisatzeko? Badakizue gutxi gora bera? Edo zein izan daiteke, hobeto esan da? Norbait animatzen da esatera, improvisatzeko ze pauso jarraitu behar diren? Orduan, lehena bukaera pentsatu, jakin zeri buruz kantatu nahi duzun, eta errimak kasu horretan ideala litzateke errimak erdi aurreratuta izatea. Ze bestela da, esaten den bezala informalki, piztinara botatzea ezer gabe, Beste kantu moldeetan ere berdina edo antzekoa da. Eta gero, ahotsaren inguruan, ze esango zenukete, ahotsa kantu improvisatuan garrantzitsua da?
Adibidez, bertsolarien kasuan garrantzitsua da, baloratzen da. Adibidez glosan garrantzitsua da. Valentziara joaten bazara, are garrantzitsuagoa da. Sardinian oso garrantzitsua da, ez? Hori aldatzen da. Vale. Bertxotan ari garenean, edo hobeto esan da, kantatzen ari garenean, ze ari gara adierazten? Ze etortzen zaizue burura? Ze ari gara erakusten, ze ari gara lantzen? Ze ari gara? Improvisatzen ari gara bakarrik, edo beste elementu batzuk sartzen dira jokoan? Ze bururatzen zaizue? Gorputza dirazpena lantzen dugu. Gehiago edo gutxiago, bai, ez? Igual bertsolaritzan ezain beste molde batzuetan, bai. Ze gehiago lantzen dugu kantatzen ari garenean? Bai, humoreak leku garrantzitsua izan dezake, ez? Antzez lan bat ere izan daiteke, ez? Beste rol batzuetan kokatzea, empatia lantzea ere izan daiteke esaten dizutenean honi buruz kantatu behar duzu, eta zu pertsonalki oso urruti zaudenean kokapen horretatik. Bueno, adierazteko eremuak lirateke pertsonala, gure gaitasun pertsonalak lantzen ditugu, ez? Izan daiteke lotxa gainditzea, izan daiteke guregan konfiantza, izan daiteke gaitasun emozionala. Gero, pertsonak ondare kulturalera gehitzen dira, gure gaitasun linguistikoak lantzen ditugu, ez? Gero, sorte pixka batekin gure gaitasun musikalak ere lantzen ditugu, ez? Eta gero, sozialki, publikoarekin konexioa, irekia denez eta zuzena denez horrek sortzen dituen elkarrekintzak, gero bertsolariak edo improvisatzaileak figura garrantzitsuak dira gizarte horietan eta horrek ematen dizun harremana eta eredua izatearena. Vale. Beste galderat, uste duzu bertsolaritza beti izan dela horrelakoa, improvisazioa beti izan dela horrelakoa, gaur egun ezagutzen dugun modukoa izan zen duela 200 urte, ze esango zenukete? Duela 200 urte bek batean edo Nafarroa arenan kantatzen zuten, berdin kantatzen zuten, doinuak berdinak ziren, rimak berdinak ziren. Bueno, kantu improvisatua jartzen du Fretxina egileak, jartzen du tan antigua como la cultura. Oso zarra da, mendeetan atzera datorren zerbait da, eta askotan bat dator bere hizkuntzaren indarrarekin. Euskara galbidean edo auskorrago zegoenean ere bertsolaritza auskorrago egon zen. Regeifaren kasuan ere berdina. Sizilia edo bestela Sardiniako kasuetan ere berdina. Ze pasatu da? Ritual bat izatetik ikuskizun bat izatera pasatu direla. Guk orain ostiralean saio bat izango dugu, eta hori ikuskizun bada, baina lehen ritualak ziren. Lehen ospatzen zen adibidez ezkontza bat, ospatzen zen duelo bat, ospatzen zen albisteak ematea. Eta ritual bat izatetik pasatu da ikuskizuna izatera. Baina horrek arrisku bat dauka, folklorizazio arrisku bat, bat-batean, ez dakit ze ekitaldi datorren, eta behar ditugu bi bertsolari pixka bat kupoa betetzeko eta argazkia ateratzeko, Hori gertatu daiteke. Eta gertatzen da baita, improvisazio kantatuen molde asko arriskuan daudela. Eta hori ere kontutan hartu beharreko zerbait da.
Gero ze gertatu da baita, formatoa aldatu dela, gaiak aldatu dira, publikoa aldatu da, kantatzeko modua aldatu da, emakumearen tokia ere aldatu da, eta baita fretxinak alteritat hoien espazio ere aldatu da, ez? Lehen oso gune maskulinoa zen, orain ere segurenik bada geroz eta gutxiago, baina ikusten ditugu beste gorputz batzuk, beste izaera batzuk, beste nortasun batzuk, horrelako holtza gainean, baina baita taldeetan. Eta adibidez, ez ditut liburu guztiak ekarri, baina Lisipe bildumako liburu batean esate zen, gonbidatuak izatetik gure festa izatera pasatu gara, ez? Lehen agian emakumezko bat egon ziteken, edo ezbitar bat, pixkat kupoa betetzeko, ez? Zentzu batean, eta orain ja gure festa da, ez? Baina aldi berean enkajatzeko zailtasunak eta perfil propio izateko zailtasunak badaude. Duela urte asko, artikulu hau atera zuen Nerea Ibarzabalek, oholtza gaineko pasarela. Eta oso interesgarria da, aztertzen zuelako bertsolari bakoitza nola joaten zen, ez? Eta berak esate zuen, gizonezkoak, bakero batzuk, sudadera bat, eta aurrera. Eta bitartean, emakumezkoen kasuan, beste estetika batzuk zeuden, ez bakarrik janzterako orduan, baina baita kantatzerako orduan eta performatzerako orduan ere, ez? Eta Alaia Martinen kasua aipatzen zen, nola hasieran berak bere burua ikusten zuela kanon estetiko bat betetzera derrigortuta zegoela, eta gero denborarekin hori aldatuz joan dela. Esan bezala, bertsoa asko aldatu da, eta audio jarri nahiko nizueke ikusteko zenbat aldatu den bertsolaritza, eta horren bestez, zenbat aldatu diren kantu improvisatuak, ze ez da bakarrik bertsolaritzaren zerbait izan. Hau da, dagoen lehenengo bertso audioa Euskal Herrian. Bapatean etorri zen Pariseko ekoizle bat, ekarri zuen grabagailua, eta bi bertsolariri jarri zien mikro aurrean kantatzeko. Beraz, Ane, orain arte uste genuena txirrita eta pelorrota zirela bereziki asteazu esaten zitzaiolako, ezta? Ez da Gai hartan bertsot. Eta askotan Gai hartan bertsolari bat egon duzala. Eta da Jose Miguel Vitoria Agote, Ambuherri batzutan, asteazu beste batzutan, baina asko ibili zala, eta maila honian txirritari behin baino gehiagotan irabazi zion Santo Tomaseko zaio horietan. Diskoaren izena asteazu itxirrita da. Orduan hasieran misterioa bihurtu zena, seitun ikusi genuen. Beraz, Ane, orain arte uste genuena txirrita eta pelorrota zirela bereziki asteazu esaten zitzaiolako, ezta? Ez da guk uste genuen pelorrota beste asteazu bat baizik. hori da, eta beste asteasuar hori Joseanek aipatzen duen moduan, Jose Miguel Vitoria Agote, Aranburu Berri Baserrikoa da, eta garai hartan bertsolari ezaguna izan zen, 54 urterekin hil bazen ere, garai hartan bertsopaperak saltzen, eta bestela plazan eta txirritaren konpainian askotan aritutakoa, eta askotan eta gehienetan asteazu ez izenez aritzen zena. Entzun dezagun orain jakinda benetan nortzu diren, txirrita eta asteazu, baina ez pelorrota, baizik eta beste asteazu bat. Ezin itaken ula nahi, izketan aditu, ezkinan postur urtan gaztetan dikoitu. Beinazitako martxai, bila jo segitu, aurrik urremitobek mundatuko gaitu.
Ze iruditu zaizue? Asko aldatu da, kantatzeko modua, zertan nabaritu duzue aldaketa? Lehengoak Sardiniako horrek kantatzen zuen Mikrori gabe kantatzen zuten, jartzen zituzten frontoi batean edo plaza batean, eta beraien ahotsarekin proiektatu behar zuten eta mundu guztiari iritsi behar zitzaion. Orduan, ahotsa ondo proiektatzeko, ahalik eta motelen, ahalik eta gehien luzatuz silaba bakoitza eta tono oso ezberdina, ez? Ez dakit, ulertu duzu ze esan duten? Lehenengoan, Txirritak esaten du, erreminta hontaz nago enamoratuta, ez dakit nola egin daiteken ahotsa deklaratuta, hori esan du, eta bigarrenak, nola ari naiz ni hemen kantatzen, erreminta honek salbatuko gaitu. Horrelako zerbait kantatzen zuten, beraien garaian pentsatuz, grabagailuak eta mikroak eraldaketa bat izango zuela bertsolaritzan, ez? Eta nolabait izan du, ez? Kantatzeko moduan eta bar. Bueno, eraldaketa horren ostean, boom moduko bat ere gertatu zaio kantu improvisatuari, gehiago edo gutxiago toki batzuetan ezain beste batzuetan bai, eta zergatik? Behar dugulako giza talde bezala, gure nortasun kolektibo lokal hori artikulatzea eta zalantza giro honetan, jakitea nortzu garen, nor dagoen gure komunitatean eta zer garen, ez? Eta kantu improvisatuak hori albidetzen du. Gero soziabilitate alternatiboko espazioen beharra, ez? Zuk baituzu zure gimnasioa, zure lana, baina behar duzu zerbait desberdina, ez? Egunerokotasun normatibo horretatik ateratzeko, ez? Eta gero, kantu improvisatuak daukan indar komunikatiboa, ez? Zu bat batean iristen zara bertso eskolara, hasten zara kantatzen, eraldatzen zara, eta pertsona lotxati hori izatetik, bat batean kantatu behar duzu, zure minen inguruan, zure umorea erakusten diozu jendeari, zure pentsamenduak partekatzen dituzu, eta horri gehitu behar zaio, hezkuntzan geroz eta gehiago sartu den eduki badela, ez bakarrik Euskal Herrian, baina baita beste toki batzutan ere, asko gertatu da baita, orain arte lehen esan bezala, adineko gizonezkoak zirela kantatzen zutenak eta saioak antolatzen zituztenak, hori asko aldatzen ari da, eta orain jende gaztea da, taldeak antolatzen dituena, kudeatzen duena hori, estenatoki gainean belaunaldi berriak daude, ez bakarrik adin aldetik, baina baita ere praktiketan, beste belaunaldi bada, beste kultura bada, beste transgresiorako joera naturalago bat, eta hori ikusten da, ez? Improvisatzaileek lehen esan dudan bezala prestigioa dute beraien komunitatean, naiz eta txikia izan komunitate hori, eta gero komunikabideek eta sare sozialek ematen duten bozgorailu hori, ez? Eta gero, daukan inpaktua, praktika kultural bat baino gehiago da, ohorea eta errentagarritasuna da, zure hizkuntza modu zabalago batean bizi berritzekoa, eta besteak beste, adierazpen individuala, funtzio ludikoa dauka, zure gaitasunak erakusten dituzu, identitatea ospatzen duzu, iritzia sortzen duzu eta kontrol sozialerako edo kontrol sozial horretatik ateratzeko tresna bada, gatazkak konpontzeko ere balio du, transgresiorako ere bidea ematen du, eta pixkat sarrera honekin amaitzen ari naiz, baina esan nahiko nuke, hizkuntzen bizi berritzerako oso garrantzitsuak direla horrelako ahozko kantu improvisatuak, transmisio linguistiko eta kulturala ahalbidetzen duelako, gero hizkuntza mudak ahalbidetzen dituelako, hizkuntza muden kontzeptuak ezaguna egiten zaizue, pixkat
zu euskal hiztuna zara, baina mudantza bat egiten duzunean, mudantza linguistiko bat egiten duzunean, pasatzen zara zure burua identifikatzera euskal hiztun bezala, ez? Eta bertsolaritzak edo glosak edo aukera hori ematen dizu. Gero, nortasun grupala ematen dizu, bizitzari zentzu bat aurkitzeko modu bat, eta esperientzia horiekin zure nortasuna eraikitzeko modu bat, ez? Eta gero ere, mugimendu sozial bada, sozializazio linguistireko balio du, eta praktika komunitateak artikulatzeko balio du. Listo. Orain ja, sartuko naiz, molde ezberdinen azalpenetarako, azalpenak azaltzen hasiko naiz. Orain arteko arekin zalantzaren bat, edo komentarioen bat egin nahi duzue, edo... Bueno, bertsolaritzari buruz, hau berez hitzaldia guantzeko bat, pasain urtean Suitzan eman nuen, orduan bertsolaritzare azaldu nien zer zen, baina, bueno, bertsolaritzak normalean zenbat silaba edukitzen ditu bertsolaritzak? Hori da, izan daiteke molde handia denean 10-8 eta rima 8garrenean doa, edo txikia denean 7-6. Baina hori da orokorrean, gero badaude aldaera batzuk. Zenbat doinu daude gutxi gora bera, badakizue? Zer daude, bost, Peio Josepe, ama begirazazu, edo zenbat doinu egon daitezke? Hori da. Zuk aukera daukazu nahi duzun doinua sortzeko, dokumentatuta daude 3000 doinu inguru daudela. Eta zuk esan duzunaren arira, beti daude doinu berriak, ez? Hartu dezakezu Bob Marleyren abesti bat, eta ikusten duzu zenbat silaba dituen, pixkat moldatzen duzu bertsolaritzaren metrikara, eta badaukazu doinu bat. Gero, bertso saioen kasuan, aniztasun handia dago ikuskizun edo saioen ezaugarriaren arira, ez? Izan daiteke lagunartekoa, izan daiteke festa girokoa, solemnitate giroko zerbait izan daiteke, 15.000 pertsonen aurreko txapelketak izan daitezke. Eta gero, hezkuntzan irakasten den zerbait da, gehi bertso eskoletan. Ez dizuet esan, baina lehen entzun dugun bertso historiko horretatik ona, hobekuntza tekniko handi bat ere egon da, ez? Bai rimetan, bai ideiak sartzeko moduetan, gero asko gertatu da, belaunaldi zaharrak eta berriak sartu direnean, ez? Askotan esate zen, edo esan izan da, bertsolari zaharrek ez dute irabazten, ez dakit, ebaluazio irizpideak aldatu direlako, edo ez delako saritzen beraien kalitatea, bueno, kontua da, urtez urte, bertsolari geroz eta hobeak daudela, ez? Eta duela 20 urteko bertsolari bat, nahiz eta oso nahi izan, ez da gaur egungo bertsolari bat bezala, ez? Eta bertsolaritzaren kasuan, pixka bat, bilatu nahia lehiakortasunaren eta profesionalizazioaren eta eremu informalago baten arteko oreka. Glosaren inguruan, bideo bat jarriko dugu sarrera moduan. Melodies que són les més habituals que utilitzem quan fem glosa, que podrien ser els garrotins, les nyacres, les jotes, la glosa mallorquina, doncs que són tota una sèrie de melodies preestablertes, que a més tenen una estructura com molt senzilleta, i a partir d'aquesta melodia a sobre hi hem de posar una lletra, que en aquest cas, a més té la curiositat que ha de rimar i que, evidentment, perquè quadri també hi ha d'haver una qüestió mètrica que has de tenir en compte. Una d'aquestes melodies, la jota, es manté viva a les Terres de l'Ebre. Estrofes de 6 versos i una persona que canta, sempre acompanyada d'una rondalla. Canten tots en alegria i en ganes de xalar. Aquí no hi ha fronteres, sinó ganes de cantar. Compartir estos moments
res no es pot pagar. Molt bé, Imma. Això és una jota improvisada, no? Sí. Sí? I d'on prové? A veure, la jota improvisada prové de fa molts d'anys atrás, que la gent la utilitzaven al camp. A les garrigues, a les riberes, era una manera de cantar mentre treballaven, no? I després també se solia utilitzar a nivell del poble. La gent se reunien a les tavernes, i a les tavernes arribava un cantador, cantava, arribava un altre, es demanava la barregeta i contestava, feien la festa. Després també pels carrers, feien jotes de ronda Los Quintos per les nits, i després també anaven a cases en particular. Jo recordo el meu sogre que m'ho explicava, que anaven a una casa que els havien llogat per anar a cantar en uns nòvios que festejaven o que els ho havien dit d'anar a arreglar una parella que s'havien barallat. Per reconciliar. Sí, sí. I a tu d'on et ve les ganes de cantar? Bueno, jo ho sentia al meu pare. Llavors el meu pare i els meus tiets cantaven jota improvisada, anàvem de dinars de família, de festes d'amics, de compleanys, i era una cosa típica que fèiem. Clar, és que això d'improvisar ho veig molt complicat. Com ho fas? Bueno, normalment fàcil no és, però normalment preguntem. Jo vaig anar a un poble, m'informo sobre el poble. Vaig a una festa privada o pública, m'informo sobre la festa. És un aniversari, m'informo. I ara l'Imma em fa 4 preguntes a mi i dispara la jota. Y ahora te canto una jota y te la canto en molta vista. Tú ets una noia guapa y ets una chica molt lista. Yo te la canto, Yolanda, per esta bonica entrevista. Tenim aquí molta horta, arrossals i un gran riu. Lo més bonic de tot, Yolanda, ets tu que ets actriu. Bueno, ze iruditu? Haure desberdina, ez? Eta jotaren kasuan, jota bada zerbait Ebroren ibar guztian barreiatzen dena, ez? Baina iritsi da kantu improvisatu izatera Terres del Ebren, ez? Orduan hori ere berezitasun bada, ez? Dantza ere, jota dantza, Burgosen hasi, Euskal Herrian jarraitu, Aragoin eta Kataluniara bidean ere jotak daude dantza bezala, ez? Orduan kultura zabalago baten parte da, baina toki bakoitzean bere forma hartzen du, ez? Animatzen zarete jota bat kantatzera edo... ez? Vale. Gero, zenbat silaba dituen kontatu duzu, ez? Bueno, hurrengoan kontatu, bale? Orain korranda bat entzungo dugu, funtzionatzen badu. Edu glosa da, Kataluniako glosa bateratu nahi duen erakundea. Kontutan hartu behar da, Països Catalansetan eskualde bakoitzak bere aldaera zeukala, ez? Orduan, jotak, gero Kan d'Albaes edo Kan Valentzia, Menorca eta Mallorcako glosa, eta bakoitzak ez zeukan harremanik beraien artean, eta nahiko osasun aulean zeuden. Orduan, erakunde honek edo ekimen honek egin duena izan da dena bateratu, eta orain, azkenengo urteetan, improvisatzaileek, glosadoreek egiten dute lurralde guztietako modalitatean kantatzen dute, ez? Nahiz eta zu izan Valentziarra, azken urteetan ari dira beraien modalitatea ikasten, baina baita Gironako modalitatea ikasten, Menorkako modalitatea ikasten, eta hauxe da Usona eskualdeko doinu bat, eta bertan ikusiko dugu Nuria,
ostiralean etorriko den improvisatzaileetako bat. Silabak, Oida, currandes són currandes, oida, tothom en pot cantar. Si hem de cantar currandes, comencem per les beceroles, i aquestes que en cantem en són les de Folgueroles. Oida, currandes són currandes, oida, tothom en pot cantar. Així farem caramboles, escolta bé com t'ho dic, que si són de Folgueroles, doncs per mi en són de Vic. Oida, currandes són currandes, oida, tothom en pot cantar. Ze iruditu zaizue, ja ikusi ditugu Països Katalantzeko bi modalitate, ze desberdintasun dago bertsolaritzarekin? Asko daude, baina ze etortzen zaizue burura? Musika? Zer gehiago? Zer? Musikakin ez ikusia dakala taldean egitea. Hori da, taldean egitea, ez? Postura aldetik ere aldatzen da. Gaiak ere, ez? Beste modu informalago batean. Silabak, metrika harrapatu diozue? Normalean, zazpikoak izaten dira denak. Kontua da, eta beraiek desberdin kontatzen dituztela silabak. Agudoa bada, katalanez atzertze, baina nola esango ditzateke pla? Bai, baina hori euskeraz silaba, bueno, hori bada ez dute kontatzen. Orduan, segun nolako silaba den azkenengoa, egiten dute edo gehi bat, edo ken bat. Orduan, kantatzen dugunean euskaldunok katalanekin esaten dugu, baina zer izarete, ari zarete bat gehiago sartzen, orain bat gutxiago sartzen, eta beraiek esaten dute, zuek ez dituzue silabak ondo sartzen, esaten digute guri. Baina, klaro, beraiek kontatzeko beste modu bat dutelako. Orduan, esan bezala, azken aldi honetan ari dira modalitate guztiak elkartzen eta berpiste moduko bat gertatzen ari da, beraiek ez daukate txapelketarik, baina dituzte konbateak dituzte. Eta orduan, zu joaten zara, ez dakit, demagun, Aramaiora edo Dulantzira, eta ez duzu, Dulantziko konbatea. Eta ordu erdi lehenago izena ematen duzu, eta kantatu dezakezu, edo nor joan daiteke. Ez da hemen bezala, gaur kantatuko dute honek eta honek, baizik eta zu joaten zara, eta esatu dute, bale, gaur hogeik kantatuko dute. Eta hogei horiekin hasten da konbate hori. Oso festa girokoa da, oso informala da, eta izugarrizko arrakasta izaten ari da. Esan bezala, 7 silaba eta 4 estrofa dira, orduan Euskal Herriarekin konparatuta askoz motzagoak dira. Eta horrek ahalbidetzen du, hasi berri bat, nahiko modu errazean gai izatea kantatzeko, ez? Silaba gutxi direlako eta motza delako. Eta rimatzeko hiru modu daude. Izan daiteke, bigarren estrofan rima, laugarrenean rima, edo lehenengo estrofan A rima, bigarrenean B rima, hirugarrenean A rima, laugarrenean B rima, hau ulertzen da. Izan daiteke hori, jolasa egin, erraza ekidin, ez? Antzeko zerbait, edo A, B, B, A rima izan daiteke. Entzungo dugu kan Dalbaez edo kan Valentzia, Valentziakoa. Igual Carlosek kantatu nahi dugu zerbait, ez? Baina, horretan gelitu gara lehen, ez? Kantatuko zenuela zerbait. Eskakeatzen ari da, Cierra la puerta, robos yo. Bueno, orain beste berezitasun bat ikusiko dugu Valentziaren kasuan. Ez dizuet esango, ea zuek topatzen duzuen.
zerbait sumatu duzu horrela ezberdina, arraroa, zer? Hori da. Kasu honetan, kantatzen duenak ez du improvisatzen, edo ez du hainbeste improvisatzen. Besteak txibatzen dio, ze kantatu behar duen. Orduan, bi figura daude, biak oso baloratuak dira, kantariak gai direlako esaten zaien hori ondo transmititzeko eta ahotsez ondo egiteko, eta besteek daukaten prestigioa da, gai direla, hori hitzetara ekartzen, gizartea ondo ezagutzen, eta hau da, Valentziako Albaez edo Kant Valentziaren berezitasuna. Regeifara pasatuko gara orain, ez dakite entzun zenuten Radio Vitorian egin zuten elkarrizketa aste honetan, Rosaliak azaldu zuen Regeifaren jatorria eta nondik datorren, eta entzun, ez bazenuten entzun, sartu eta merezi duelako. Berez, antzeztutako lehia edo konbate modukoak dira, ezkontzetan egiten zena, eta nolabait simbolikoki ogia erosteko ritual bat zen familiaren bi aldeen artean. Zetsu Sendek badauka liburu bat Regeifaren inguruan, eta berak esate zuen desagertzea egontzela, duela urte gutxi, baina azken aldian berpiste prozesu batean dagoela. Berriro ere oso giro maskulino batetik, ari dela askoz giro anitzago batetara pasatzen, eta bukaeran jartzen duen bezala, balore progresistak lotu direla hizkuntzen biziberritzearekin, galizieraren biziberritzearekin, eta Regeifaren bitartez gizarte eraldaketak albidetzen direla edo bultzatzen direla. Eta baita alduntze linguistiko bat, ez? Ara iristen zara, zure nortasunarekin, zure aniztasunarekin, eta ahalduntzen zara, enpoderatzen zara pertsona bezala, baina baita hiztun bezala ere. Regeifaren kasuan, 4 bertso izaten dira, 7 edo 8 silabakoak, normalean 8koak, eta rima izaten da bikoitietan. Eta kasu honetan izan diteke asonantea edo konsonantea. Eta akapela izan diteke edo panderoarekin. Ostiraleko saioan, Nuria Penasek normalean akapela kantatuko du, baina okerrez banago panderoa ere ekarriko du eta baliteke panderoarekin jotzea ere. Regeifaren kasuan doinu gutxiago daude, edo behintzat jasotzen ari dira eta horiek berpizten ari dira, orain bat entzungo dugu. La alegría está arrasada. Así que para todos vos, a Regeifaren de Baio. Hau, Igorren 2016an izan zen ekitaldi baten parte da. Regeifa eta bertsolaritzan zebiltzan ume eta gazteen topaketa bat izan zen, eta, hauxe adibide bat.
Terra que piso, aquí en Euskal Herria, aquí estamos as galegas, que saímos da montaña, e chegamos hacia ría, e chegamos hacia ría, aquí en Euskal Herria. ¡Opa! Kasu honetan ez dakit ikusi duzuen, baina doinuak eskatzen du estrofa bat egitea, hasten zara bertsoa egiten horrekin, eta gero bukaeran lehenengo estrofara bueltatzen zara. Pixkat gehiago jakin nahi baduzue erregeifaren inguruan, badaude 3 baliabide nahiko interesgarri, eta zuekin partekatu nahiko nituzke. Honetan informazioa dago erregeifa zer den, nola sortu zen, zein dena agenda, zeintzuk diren hurrengo ikuskizunak, eta bueno, merezi du, hemen sartu nahi baduzu erregeifa.org. Gero, beste honetan, hau ja eskolekin egiten den proiektu bada, eta txapelketa moduko, edo sariketa moduko formatua dauka, eta bideoak daude, orduan hauneko bazenute, honek ere merezi du. Eta azkenengoa, Nuria Penasek beste lagun batzuen artean burututako Instagram kontu bada. Ez dakit ireki alko. Eta hementxe, adibidez, nola ari diren praktikatzen, ospakizun ezberdinak, bideo ezberdinak, agenda, erregeifa batzuk edo berso batzuk, hemen igota, Euskal Herria etorri zirenean, Bartzelonara joan zirenean, orduan, saltxeatu nahi baduzue, uste dut nahiko baliabide polita dela, eta dena dela, ostiralean Nuria Penasi informazio gehiago ere eskatu aldiozu. Eta besterik gabe, aipatu nahi nituen Mediterraneoaren eskualde handian beste modalitate batzuk daudela, ez dute zertan hizkuntza gutxituetan izan behar, adibidez Alpujarran, Granadan, Murtzian, Toskanan, Otabarrima, Sardinian entzun duguna, Korsikan, Kretan, Txipren, Maltan, Libanon, Palestinan, Kroazian, eta Mediterraneotik kanpo ere beste modalitate batzuk daude, adibidez Haitix, Kazakstanen, Trobadore eta Repentistak Kuban eta Txilen, orduan, bada zerbait asko zabalagoa dena, eta jakimina baduzue, joan zaitezkete pixkanaka deskubritzen. Esan bezala, liburu honetan informazio asko dago, eta CD bat zekarren liburu honek, eta zerrenda honetako audioak ditu. Ez dakit jakimina duzuen orain baten bat bereziki entzuteko, ez dakit, nahi baduzue, edo Kataluniako doinu gehiago daude hemen sartuta, eskatzen, orain okurritzen bat zaizue baten bat, orain jarri dezakegu. Daukazue jakimin berezirik Txiprekoa? Vale, jarriko dugu Txiprekoa.
hacemos pasos. Asista katsiz yanap naziz. Hauxe, Txiprekoa, ezagutzen duzu errebetikoa zer den? Errebetikoa da, Turkia eta Greziaren artean, okerrez banago, 2 milioi biztanle elkar trukatu ziren. Eta orduan, Greziara iritsi ziren Turkiako greziar asko, baina bat ere dirurik ez zeukatenak, etxerik gabe, eta orduan pilatu ziren itsas portuetan. Eta oso baldintza txarretan zeuden, hasixaren kontsumoa izugarri handia zen, eta giro horretan hasi ziren musika egiten, pixkat beraien min hori kanalizatzeko, eta hor sortu zen rebetikoa, eta askotan gertatzen den bezala, idatzitako kantu batzuk izatetik, improvisatuak izatera pasatu ziren, eta alderantziz. Eta entzun dugun hau ere, rebetikoko doinua da. Eta, bueno, pixka bat horrelako giroak, taberna giroak, instrumentu pila bat, eta jende asko xixa erretzen, tabernetan hori zelako giroa, Turkiatik iritsi zirenen giroa hori zen, ez? Beste audioren bat edo entzun nahi duzue, horrela jakimina duzue besteren bat entzuteko? Justo hori ez dago CD-an, baina aber lortzen dugun. Bechalec is a vocal, i.e. vocal instrument song, popular in the area of Slavonia, Betxaratxen kasuan, justo kongresu batean nengoen Kroazian, eta hasi ginen bertsolaritzari buruz hitz egiten, eta esan zuten, guk Kroazian betxaratx dugu. Bideoa honetan ez dira improvisatzen ari, baina normalean betxaratxen berezitasuna da hitz joko asko egiten direla. Orduan oso enfokatuta dago denbora guztian hitz jokoak egitera. Eta hori da betxaratzen hori. Horrelako alitzateke modalitatea. Hau litzateke traje tradizionala, baina forma ezberdinak hartu ditu. Jarriko dugu ondo iruditzen bazaizue Libanokoa, eta honekin nahi baduzue galdera eta iruzkinentzako tartea zabalduko dugu, bale? شفت عازبهتك مسحة كآبي ابتداعى شيبتك يشفق شبابي احتجز حملانك بقلب مع العمارة قبل ما يفلتوا عليهن ديابي وحتى يخبروا جوقك طبارة مع الجوق اللي ما بيضيع إصابي
بدك تلتجي العذرة العذارة وتتمرد على الطين الترابي ومن البركان تستعرض حرارة ومن الجلمود تستعرض صلابي. Hauxe da Libanokoa. Bukatzeko bi gauza esan nahiko nituzke. Hementxe hitzaldi hau prestatzeko erabili duan materiala. Normalean badakit hau zerrenda batean idazten dela, baina horrela txukunago eta askoz azkarrago. Eta bukatzeko, ostiraleko saiorako aurkezpentxo bat, esan bezala, 3 improvisatzaile izango ditugu, 3 oso onak, famatuak beraien herrialdetan, eta helburua izango da 3 modalitatetako estiloa, formatua, gai mota, doinuak uztartzea. Hilabete hauetan edo aste hauetan egon dira besteen doinuak ikasten, egon dira pixka bat familiarizatzen besteen kantatzeko moduarekin, interpretazio egongo da publikoarentzako, orduan ulertu ahalko duzue, ez baduzue ulertzen, ulertu ahalko duzue interpretazioaren bitartez. Sardiniako bideoan ikusi dugun bezala, improvisatzaileei belarrira itzuliko diote dena, eta musika akonpainamendu egongo da, eta aipatu nahiko nituzke Miren Uriarte trikitixarekin, Aner Peritz gitarrarekin, eta Nuria Penaz panderoarekin. Eta horixe, ondo iruditzen bat zaizue, edo galderaren bat baduzue, iruzkinen bat, ekarpenen bat, orain aprobetxatu dezakegu tarte hau. ¿Alguna pregunta? Si no, començo jo i mentre que vagi... Edo bestela, kantatzen hasi daitezke, jarri alditugu kantatzen, mikro bat hartu... Sí, si algú s'anima a cantar. Nortzuk zarete galegokoak, altxatuzkoa, eta katalanekoak? Argi dago zer egin behar dugun orduan, ez? Sí, en gallego que ya habéis practicado, si alguien se anima, se puede hacer. Bueno, jo per començar, mentre la gent de gallec va escalfant la gola per cantar ara, això, parlaves de... Bueno, en gallec, el tema de la regueifa, Rosalía l'altre dia el va explicar, tu ara també n'has explicat una mica, que té un origen bastant clar. Pel que fa a les albades de València també té un origen molt clar, molt solemne, que eren els nens que morien només nàixer i els enterraven a la porta de casa, però això és un cant com tan semblant al cant gitano, així molt sentit. Els versos, quin origen tenen? O tenen un origen comú que se sàpia que estigui documentat? O simplement eren els pastors i la gent del camp? Igual triple bat botako dut, baina uste dut jatorria dela kronika lanak egitea. Kontatzea ze gertatu zen, albisteak alfabetizatu gabeko herritarrei kontatzea ze gertatzen ari zen, eta kroniketan irakurri ezin zuten hori transmititzea kantuz. Esango nuke hori dela jatorria, baina oker banago barkatu. Baina adibidez, kandalba esen jatorri hori nik enekien. Zalantzarik edo bestela kontatu nahi diguzu zerbait, inoiz egon zarete horrelako saioren batean, ez dakit, Galizian bisitan zendetenean, edo txiripaz Sizilian edo Sardinian oporretan zendetenean, edo anekdotarik kontatu nahi duzu,
beste, berez, grabatzen ari dira, orduan errepikatuko dut, zure galdera galditu da, bale? Berak, galdetu duena da, ea Valentzian beti diren emakumeak kantatzen dutenak eta gizonezkoak transmititzen dutenak kantatu beharreko, ez? Hori da. Esango nuke denetarik dagoela, baina kantari gehiago emakumezkoak dira eta transmititzen dutenak gehiago gizonezkoak dira. Ez nuke esango eguneko beti horrela denik, baina bai badagoela zuk aipatzen zenuen joera hori. Gero, ez dakit gustatuko zuen intereseko izango den, baina badago pelikula, dokumental labur metrai moduko hau glosadors deitzen dena, eta azaltzen du zein den glosaren historia, bilakaera, nola sortzen diren, zein den beraien egoera oraintxe bertan hezkuntzan, eta oso pelikula polita da, ez da dokumental historiko bat, baizik eta fikzio puntu bat ere badauka. Orduan, gomendatzen dizuet, gainera, aktoreetako bat, orain Katalunian rapero nahiko famatua da, orduan alderretatik ere kuriosoa da. Eta, adibidez, desberdinak direnez, Menorka eta Mallorcako glosa jarriko dugu. No importa tenir cadira, que està drets molt desigual. Al Consell com vaig que tal, ja veig tot el que mor mira. Te promet que això m'inspira, saludo més cordial. Hau da, oraintxe bertan famatunetako bat, Mateu Xuri, eta bestea Maribel Casa. Mos cansen de tant d'amor, de tanta repetició, hauríem de fer més dies. Tots estan enamorats, però vull un altre nexe. Posen amor avançat-se, posen amor avançat-se, m'impedeixen llibertat. Bi adibide hauetan ikusi daiteke giro oso ezberdinak daudela, ez? Batean, bilera edo asamblada moduko batean daude, honetan kalean, ordu txikitan, segurenik edanda ere bai. Kasu honetan ikusi duzu elkarri erantzuten ari direla denbora guztian, hemen puntuka egiten den bezala, eta Mallorca eta Menorcako berezitasuna da, normalean doinu oso luzeak direla. Ez da Kataluniako printzerrian bezala lau estrofa direla, hemen askoz luzeagoa dira. Eta hau Menorcako da. És una pràctica de prestigi. Pilar una glosa explicant-nos què és la glosa menorquina i de passada, si sou tan amables, despediu el programa. I m'apens que soses i que et sabrà ningú ho fa nosa i els nostres
sí que té una cosa i que és glosador molt sucent i és cantar en sentiment mentre ell forma sa glosa. És una manera d'expressar i en sa guitarra que fa so i una cosa com açò i en vers el puc pronosticar. Qualsevol tema solem parlar. El manco m'agrada molt a jo. Si no me deixes tu de filmar, crec que a tot això farà un tro. Hauxe. Ondo iruditzen bazaizu ez dakit, beste zalantzarik edo duzuen, edo beste ekarpenik, eta bestela hementxe utziko dugu, eta espero dugu ostiralean hemen elkar topatzea Bertsoglosa Regeifaren plazan. Eskerrik asko benetan gaurkoan etortzeagatik, eta ostiralera arte.